Munduko bizitza bilduma, 7 puiez osatutako bilduma bat izango da. Momentu hontan 4 liburu ditugu ja argitaratuta, lehenengo 4 liburuk, eta gaur hemen Durangoko azokan Xagu Ganbaran lehenengo ipuinaren aurkezpena egin dugu. Eta bueno, izenburuak esaten duen bezala, hortuari buruz hitz egiten digute denek. Lehenengo 2 ipuinetan protagonista ezberdinak ikusiko ditugu, baratzako barazkitxo batzuk, baina gero aurrera dijoneinen bilduma gure baratza hortan beste gauza batzuk ere eragiten digutela konturatuko gea, ez? Ilargia, fenomeno meteorologikoak eta pixkat kontatzen digu ea guk hortu bat nola osatu ahalko genduken. Orduan informatiboa da, baina aldi beren errimaz osatuta dagoen bilduma bada, orduan entzuteko eta irakurtzeko ere oso atsegine da. Eta, esango dut ere, larriz eta xez idatzita daola, orduan lehenengo irakurlentzako ere oso egokia dela. Esango dut orain oso modan daola gure ikastetxeetan eta hortuak sortzea, eta etxe batzuetan ere bai, ez? Eta horre bada gai bat oso erakargarria dana umetxontzako, baina oso ondo askotan ez dakiguna nola sortu, nondik hasi hortu baten sorkuntza hortan, ez? Eta orduan, honek pistak ematen dizkigu, ze liburu bakoitzan amaieran ere informazio taula badao, orduan bada bilduma bat aukera ematen diguna gure hortu propioa sortzeko eta horrekin asmatzeko, esperimentatzeko eta gozatzeko. Garrantzizkoa da ere, niri iruditzen zait, ean nondik sortzen den erantzuketzeko, zu irakaslea ere esatea, eta iratik bai beti esaten dit, nik asko lan egite zula liburukin, eta nabaritu zenula, hori hortuen moda hor dagola, baina ez dagola informazio nahikoa batez ere umeen mailara eraman da, hortu baten sorkuntza nola egin eta nola sartu, baina hori umeentzako pixkat eraman da, ez? Ze informazioa interneten, hori eta gainea euskeraz. Ze interneten informazioa egon badago, baina bai da pixkat, gehiegi dago, ezakizun nondik hasi, hori pixkat eraman da gutxinaka hortuari buruz hitz egiteko. 4 urtetik hasiko ginateke ipuin hauek kontatzen, 3-4 urteko umei kontatu diezaiekegu bilduma hau, gero egie da, haunditzen dijo zeninen beraiek irakurtzeko aukera dutela, horregatik dago idatzita larriz eta xez ere, orduan, 10-12 urtera arte ere luzatu dezakegun bilduma bada, así que adin tarte zabala dauke. Nire planteamendua beti da, ni oso ilustratzaile grafikoa naiz, nire gustatzen zaizkit kolore planoak, testurak eta hoiekin edonolako lana egitea, ez? Orduan, bai planteatu nula esperimentazio pixka bat egin nahi nun kolekzionekin eta bilduma hontan egin genuna izan zen ilustrazio aldetik planteatu dut ia collage moduko bat balitz bezala. Ni dena digitalan egin dut, baina berez collage itxura eman diegu, ere bai pentsatuta gero horrelako tailerrak eta horrelako ekitaldiak egin ahal izateko, guzti hori koherentzia zegoteko, ez?